Nik azalduko dizut zer den Euskal Herria Bildurentzat gobernantza feminista. Guretzako politika publikoek emakumeak boteretzera eraman beharko lituzke. Baina horretarako ezinbestekoa da, esan bezala, gobernantza feministan deritzoguna aurrera eramatea. Hau da, egiteko moduei, egiten denari baino gehiago begiratzean datza guretzako gobernantza feminista. Demokratizazio prozesu batetaz ari gara. Lehentasunak definitzeko, denborak banatzeko, egiturak eta harremanak sortzeko beste begirada bat esartzeaz ari gara. Jarduteko eta lan egiteko prozeduretan aldaketak egiteaz. Gobernantza feministari buruz ari garenean lidergo transformatzaile bati buruz ari gara. Eta beharrezkoa da ikuspegi feminista txertatzea aurrera eraman nahi ditugun prozesu guztietan. Hau guztia gauzatzeko beharrezkoa da ere, erakundeak bideak irekitzea herritarrek erabaki publikoetan, benetan eta eraginkortasunez parte har dezaten, eragiteko gaitasuna izan dezaten. Hala nola, eta kasu honetan, emakume taldean hitzek eta mugimendu feministak berak. Behar bezala aurre egin behar diogu daukagun erantzunkizun publikoari, eta hori premisa feministetatik egin behar da, artikulazio eta parte hartzea bultzatuz, plan eta programa eraldatzaileak eginez, larrialdiei arreta emanez eta behar diren baliabide guztiak ahalbidetuz. Guk zeharlerrotasun erradikal bat martxan jartzea funtsezkoa ikusten dugu. Hau da, egitura estankoak apurtu eta sail ezberdinen arteko proiektu konpartituak eraiki eta kudeatu behar dira. Honi, politika feminista deritzogu, emakumeen gaiak deitutako hoiek bazterretik atera eta unibertsal bilakatzea. Laburbilduz, politiken feministazioaz ari garenean, inertzia patriarkalak gainditzeaz ari gara. Feminismo aspaldidanik diskurtsoaren parte den arren praktikak oraindik ere estandar patriarkaletan oinarrituta daudelako. Ondo dagoelako martxoaren 8an bueltan txapa morea jartzea, baina feminista izatea eguneroko praktikan nabaritu behar da. Egunero aldarrikatu behar da martxoaren 8a ekintza simbolikoetatik haratago. Zerbitzu publikoak pribatizatzea ez delako feminista izatea. Sektore feminizatuetako lan baldintzak ez hobetzea ez delako feminista izatea. Gaur egungo zaintzaren banaketa ez da feminista. Eta mugimendu feminista mintzaide politiko gisa ez onartzea ez da feminista izatea. Erresistentzia feministen aurrean, jarrera hoiei aurre egiteko, aldaketarako politikak eta praktikak ez ezik, erreakzio antifeministari aurre egiteko estrategiak beharrezkoak dira. Zentzu honetan, Euskal Herria Bildutik bat egiten dugu Euskal Herriko mugimendu feministak fascismoaren kontra, ausardia eta aliantza feministak lelopean deitutako mobilizazioekin. Aipatu bezala, urte luzetako borroka ezberdinen bidez eskuratutako eskubideak, atzera ezinak zirelaren ameskeria apurtuta, defentsa eta salaketa garaia heldu da. Eta tendentzia atzerakoien aurrean elkartasun feminista eraikitzea inoiz baino garrantzitsuagoa da. Euskal Herria Bildun argi daukagu. Etorkizuna feminista izango da edo ez da izango.